Kaixo eta ongi etorriak gaurko saiora. Ikusitzagun gaurko efemerideak. 1967ko uztailaren 22an Fernando Arrabal atxilotu zuten blasfematu zuelako. Gainera, gaurko egunez baina 2005ean Gerlin Kaltenbrunner eskalatzaile austriarrak Gasherbrum bigarrena igo zuen bere 8. 8.000koa eginez eta Edurne Pasabanen errekorra berdinduz. Eta azkenik, gaurko egunez baina duela 10 urte 2011an Norvegiako atentatuak izan ziren. Oslo eta Utoya uhartean egindako atentatuetan 92 pertsona hil ziren. Jarrai dezagun gaurko lerroburuekin. Nafarroak 431 koronavirus kasu berri atzeman zituen atzo. Lizarra, Txantrea eta Bigarren Zabalgunean erregistratu dira 19 eta 17 kasu urren ez urren. Txibiten lehendakariak Markus Autiri jakinarazitio foru gobernuak landabenen orainarekin eta etorkizunarekin eta autoelektrikora bideratutako automobilgintzako sektorearekin duen konpromisoa. Lurralde kohesioak 45.000 euro inbertituko ditu Zarra Gaztelu eta La Oliva monasteria lotzen dituen oinezkoen pasealekua hobetzeko. Nafarroko Berdintasunerako Institutua emakumeen salerosketaren aurkako ekintza elkartearekin elkarlanean arituko da. Esnaola Kontseilariak kultura Nafarroko elementu egituratzaile gisa nabarmendu du. Iruñeko udalak aurten aurrendako 6 jolas gune estaliko ditu Lezkairu, Buztintxuri, Arrotxapea, Txantrea, Sanduzelai eta Azpilagaina auzoetan. Sartagudako kalen izenak euskeraz ere jarriko dira hemendik aintzinera. Txibite lehendakaria gazte talde batekin izan da Baztanen Gazteriaren Institutuak uda honetan antolatutako aisialdi alternatiboko jardueretako batean. Gaurko komunikabideen azalak aztertzera pasako gara orain. Diario de Noticiasekin hasiko gara. Titularra azken astean txertaketa osoarekin 379 nafar kutsatu direla da. Bestalde, epai batek aitatasun osagarria erretirotik ordaindu behar dela ebatzi duela azpimarratzen du azal honek. Argazkiaren bidez aldiz, Tximik berriro goleatu duela nabarmentzen du. Bigarren irudi batean gainera, bardeetan izandako suterik handiena martxan dagoela erakusten du. Horretaz gain, autoen matrikulazioa geldiarazi egin dela jakinarazten du Notiziasek, zerga berapena oraindik aplikatu ez delako. Eta bukatzeko, Nerea Pena Tokion falta zaion nazioarteko dominaren bila dabilela aipatzen du. Diario de Navarrarekin jarraituko dugu. Titularrak dioenez, osasunak hurrengo asteetan ospitaleratze gehiago izango direla ohartarazi du. Argazkiaren bidez, Tximik entrenoari beroa ematen diola nabarmentzen du. Bigarren argazki batean, sua erakusten du Egoarazko bedadoan. Gai aldatuz, Volkswagenen batzordeak etorkizunari buruzko erabakietan parte hartzea eskatzen duela jakinarazten du egunkari honek gaurko azalean. Baita, 10 urtetik gora daramaten interinoek lanpostua oposaketarik gabe lortzen ahalko dutela ere. Bestalde, aitatasun osagarria erretirotik onartu dela azpimarratzen du, eta azkenik jokoetan parte hartu duten 76 kirolari nafarrak aurkezten ditu. Gararen gaurko azalera pasako gara. Osakidetzako ingresatuen 40% 40 urtetik berakoak direla dio titularrak. Argazkian, herrietatik herria antolatzeari ipar dio. Bestalde, kostumero kasuko funtzionarioak eta diputatua absolutu egin dituztela jakinarazten du. Eta bukatzeko, Mondragon COVID aurreko fasetik gertu dauden zifretara iritsi dela nabarmentzen du. Berriaren txanda da orain. 10 urte egin dituzten behin-behinekoek ez dutela oposiziorik egin beharko dio titularrak. Argazkian, estadio hutsen jokoak ageri dira. Horretaz gain, kostumeroren auzian Aldundiko 4 langileak errugabetu dituztela jakinarazten du gaurko berriak. Baita SARS-CoV-aren kutsatzeek 2000ko langa gainditu dutela ere, pandemia osoan bigarrenez. Bestalde, Londresek Irlandako mugako ituna aldatu nahi duela aipatzen du. Gai aldatuz, EAJko eta Euskal Herria Bilduko 70 alkate Bergaran elkartu direla jasotzen du, alkateen mugimenduaren 45. urteurrenean. Eta amaitzeko, Hungariako gobernuak lege homofoboa erreferendumera eramango duela azpimarratzen du. Euskal Herria irratiarekin bukatuko dugu. Albiste nagusia Bardeako suteak kontrolik gabe jarraitzen duela da. Bestalde, antigenoen testak nola egiten diren azaltzen du komunikabide honek.
Eta azkenik, Itziar Ruizen deklarazioak nabarmentzen ditu. Esanez, txartagudan urteak daramatzatela borrokan eta lorpen garrantzitsua eskuratu dutela. Gaurko eta biharko eguraldiaren iragarpenak ikustera joango gara orain. Gaur, temperatura maksimoek gora egingo dute berriro ere. Barnealdean bero handia egingo du eta Ebro ibarrean baliteke 40 gradura hurbiltzea. Kostaldean temperatura gradu pare bat igo daiteke, baina ez du bero handirik egingo. Kantauri isurialdean behe-hodeiak izango ditugu goizean eta egun amaieran. Eguerdi inguruan ostarteak irekiko dira. Hegoaldean goizean jasoko du lainoa eta gainerako orduetan hodei gutxirekin edo oskarbi egongo da. Eta bihar, ostiralean, Kantauri isurialde osoan eta Araban temperatura jaitsi egingo da. Zenbait lekutan nabarmen gainera, eta beroa ez da aurreko egunean bezain handia izango, giroa udakoa izan arren. Nafarroa erdialdean eta hegoaldean ordea temperatura maksimoek berdintsu jarraituko dute, eta bero handia egingo du. Ipar isurialdean berriro ere behe-hodeiek estaliko dute zerua, naiz eta eguerdi inguruan hodeitza apur bat arindu. Gainera, baliteke goizaldean zirimiri apur bat egitea. Ebro ibarrean hego osagaiko haizea ibiliko da goizean, baina egun amaieran ziertzoa sartuko da. Kaixo, Koldo, zer moduz? Ongi, eta zu? Ongi baita ere. Bueno, zu labeko kidea zara, ezta? Eta duela aste bat, uztailaren 15ean, ez? Mobilizaziora ditu zenuten nolabait, Kubari babesa erakusteko, ez? Edo Kubaren blokeoa amaitzeko eskatzeko nolabait. Bai, azkenean Euskal Herrian Kubarekiko elkartasun sare zabal bada, ez? Eta bertan parte hartzen du hainbat eragile sozial, sindikal eta politikok, eta lab sindikatu horietako bat da. Eta azkenean mobilizazio hauek sarez aipatutako sare zabal horretatik ditzen ditugu eta guk ere parte hartzen dugu, deialdia bultzatzen ditugu eta gure militantzia ere bertan parte hartzera deitzen dugu. Eta zer dela eta zein da gaur egun Kuban dagoen egoera? Kuba bizi duen egoera konplexua da. Ez dugu engainatuko, gure buruak ez ditu engainatuko eta egoera zail bat bizi du eta kubatarrek ere onartzen dute. Gauza da, gure buruari galdetu behar diguna da, Kubak zergatik bizi duen gaur egun bizi duen egoera. Eta horrek neurri handi batean erantzun garbi du. Blokeo Kubak 1972tik blokeo bat pairatzen du. Eta blokeo horren ondorioz Kubako herriak eta Kubako gobernu ezin du bizimodu normal bat egin. Kalkulatu behar dugu Kubak blokeoaren ondorioz urtero 8.000 milioi dolar galtzen dituela transakzioz berdinak egitelako orduan, blokeoaren ondorioz, ziurrenik edozein herrialderentzat jasangaitza izango zen blokeo ekonomikoak pairatzen du orain dela, aipatu bezala, orain dela 60 urte, eta azkenean blokeo horrek baduen helburu bakarra da Kubako herria ekonomikoki eta sozialki ito, Kubako herri hori gero bere gobernuaren kontra altxatzeko. Orduan, hori da gure buruare egin behar dugun galdera, eta zergatik Kuba bizi duen egoera, eta azkenean hor aurkitzen dugu erantzuna, ez? Blokeoa. Eta orduan pandemiaren guzti honek, imaginatzen dut askoz larrituko zuela egoera guztia. Bai, noski, azkenean pandemiak denoi eragin baldin badigu modu bortitz batean, imaginatu nola egin duen herrialde batean, blokeatutako herrialde batean, ezin dituena aipatu bezala, ezin dituena nazioarteko salerosketak normaltasunez egin, ezin du dolarra erabili transakzio bezala, ezin du adibidez estatu batuetako enpresekin inolako harreman komertzialik izan, estatu batuetatik bakarrik importatzen aldiren medikuntzarako makinari importatu,
bertzelako medikamentu batzuk ere lortzeko, zailtasun ikaragarria ditu bloke horren ondorioz. Orduan, imaginatzen aldugu horrek zelako eragina izan du ere. Baina hala ere, naiz eta egoera zaila den, nik uste dut ere bai, garrantzitsua dela aipatzea Kubak egoera honen eta testuinguru honetan, bere inguruko herrialdea, baina askoz ere zenbaki hobeak dituela. Eta zenbaki hobeak izatearen arrazoi bat baino gehiago daude, baina arrazoi nagusiak dire Kuba mundu mailan zientzia arloan eta batez ere medikuntza arloan mundu mailako estatu aurreratuena espaldin bada, garatuena izan eta horren ondorioz gai izan dela COVID-aren kontrako bi txerto nazional eta propio garatzea, soberana izenekoa izan zen lehenengoa eta bigarrena Abdala izeneko txertoa, eta txerto horiek bertan Kuban produzitu dituztenak lortu dutela COVID-aren kontra 90 batean babestea. Orduan, nik uste dut ere, horiei azpimarratu beharreko gauza badela, da testuinguru zail horretan, Kubala ere horrelako gauzak egiteko gai da. Azkeneko asteetan ere ikusi dugu Kuban protestak izan direla, eta zer dela eta azkenan hori pixkat, gauzak duten dira. Bai, Kubak aipatutako blokeoren ondorioz, egoera sozioekonomiko zail bat bizi du, konturatu hor gara azkeneko urteetan, batez ere Donald Trumpen gobernuak aplikatu zituen politika atzerakoiagoen ondorioz, Kubako elikagaien prezioa hirukoiztu egin da. Adibide bat jartzeatek orduan, eta aipaturiko blokeo horren ondorioz ere, Kuban gauza elikagai batzuk lortzea edo aurkitzea zaila da, eta horrek sortzen du ezin egon bat, eta zailtasun bat Kubako jendearen eguneroko bizitzetan, eta azkenan hori aipatu duten bezala hori da blokeoaren arrazoia edo blokearen helburua, ezin egon hori sortu Kubako herria altxatzea. Hala ere, ikusi dugu protesta horiek gizartearen parte txiki bat bakarrik dela. Oda, iraultzaren aldeko mobilizazioak askoz ere masiboagoak izan dire, baina horiek ez ditugu ikusi hemengo komunikabideetan, hemen ikusi dugun bakarra izan da izan dire balizko mobilizazio batzuk, haunitzetan gainera irudi manipulatuekin, bertze herrialde batzuetako manifestazioen argazkiak erabilituzte, 2011ko Egiptoko mobilizazioa kasu edo Kataluniako diadako irudiak erabili dituzte, errateko Kubako herria gobernuaren kontra altxatu dela eta egiten ez da horrela izan, protestak egon diren, baina askoz ere masiboak izan dire Kubako iraultza defendatu eta batez ere Kubaren burujabetza defendatu dutenen mobilizazio horiek. Eta hemen egin dituzue mobilizazioetan, zer aldarrikatu duzue, gehien bat? Guk azkenean Euskal Herrian aldarrikatzen duguna haitz sinplea da, eta aldarrikatzen duguna nik uste dut edozein pertsonek ulertzen alduen gauza bat dela, eta azkenean guk defendatzen duguna da Kubaren burujabetza. Kuba ez da diktadura bat saldu nahi diguten bezala, Kubak bere herriak demokratikoki aukeratzen duen gobernua du. Kuba burujabea, bertze herrialdea bezala, burujabea da zenako gobernu mota eta zenako sistema sozioekonomikoa garatu nahi duen erabakitzeko. Eta Kubako herriak horrela erabaki du, eta horrela erabakitzen du, eta horrela defendatzen du egiten diren hauteskunde guztietan, beraz,
salatzen duguna da kanpotik ezin dela inolako eskuhartzerik egon zilegia eta demokratikoa den herrialde bat edo gobernu mota bat botatzen saiatzeko, hau da. Eta hori salatzen duguna, eskuhartze hori, estatu baten eskuhartze hori, blokeo kriminal hori, blokeo kriminal bada, Kubako jendearen bizitzetan izugarrizko eragina du. Nik uste dut hemendik ez garela gai ere imaginatzeko, nola biziko ginak hemen Euskal Herrian horrelako blokeo bat baldin bagenuen. Eta hala ere, Kubako herriak 60 urte luzez, bere herriaren duintasuna bermatzen duen politika batzuk egin ditu. Kontutan hartu behar dugu, Kuban ez dela inor gozez hiltzen, Kuban ez dago pertsonarik etxe bizitza bat ez duenik. Kuba zailtasuna dituen herri bada, hori ukazina da, baina bere ingurura begiratzen baldin baduzu, datu sozialetan, Kuba Amerika Latinako herrialde garatunetako bat da. Ez, Habanan badago pintada bat edo mural laitz ezagun bat erraten duena Amerika Latinan egunero ez dakit zenbat mila aur hiltzen direla gozez, eta horietako bakar bat ere ez dela kubatarra. Horre pixu bat erakusten du Kuba zer den. Orduan guk horregatik defendatzen duguna da Kubaren burujabetza eta eskuhartze imperialista eta blokeo horren amaiera Kubako herriak eskubidea duelako nahi duen bezala bizitzeko. Eta hemen herrian jende asko mobilizatzen da kausa honekin? Bai, azkenan Kuba eta Euskal Herrien arteko harremanak luzeak izan dire, eta ez bakarrik iraultzarekin, edo ez dute zerikusi politiko bat bakarrik, ez? Azkenan Euskal Herritar haun hitz joan dire urte luzetan kontinentera, Amerika Latinara, bai. Ez, oso haitz zabala da, Argentinan bakarrik 4 milioi euskaldun daude, Uruguayen ere pilaka, Txilen, Estatu Batuetan, Amerika Latinako herrialde guztietan aurkitzen dituzu euskal abizenak, eta Euskal Herriaren presentzia haitz zabala da kontinente guztian. Orduan, hor betidanik egonda harreman bat, eta gero harreman horrek eraman du, elkartasun politikoago batera, herri hontako ezkerreko mugimenduak, Kubaren defentsan antolatzen dugun elkartasun horretara, eta orduan, bai eran dezakegu, elkartasun hori zabala, anitza eta plurala dela, eta mobilizazioetan ere parte hartzen duena. Azkeneko mobilizazioetan, 100 pertsona mobilizatu ginen, Euskal Iruñan bakarrik 200 pertsona elkartu ziren, eta aldiz provokatzera eta mobilizazio horietan istiluak provokatzera etorri ziren taldetxoa, talde tikiak edo norbanakoak izan ziren, hau da, 100 pertsona individual edo talde tikien kontra, hori da pixka bat hemen dagoen baremo, ez? Orduan, istiluak egon ziren, norbaiteko liskarrak? Istilurik etzen egon, guk garbi genuelako ez ginela provokazioetan eroriko. Hau da, provokatzaile bilatzen duten argazki azkenan hori da, ez? Ere, irudi hori, Kubako diktadura, eta hemen batzu defendatzen dugula diktadura bat, eta gainera ez dugula askatasuna errespetatzen, eta holako diskursoak, ez? Eta guk garbi genuen, ez ginela provokazioetan eroriko, garbi genuen zertarako elkartu ginen, elkartasuna diraztera, eta guretzako gizaskubideak urratzen dituen blokeo bat salatzeko. Eta hortara dedikatu ginen, eta provokazioetan erori gabe, eta horri esker zen istilurik egon. Eta guk hemendik orduan zer da egin dezakeguna? Guk hemen mobilizatzeak gero balio du, zein da bizkat helburua, ez honena? Azkenan mundu globalizatu baten bizi gara, eta Euskal Herrian pasatzen dena, Euskal Herrian egiten dugunak ere badu
badu jartzuna, ez? Eta Kubara ere zailtasunekin, baina Kubakin ere iristen da. Gu adibidez, Lab sindikatua munduko federazio sindikaleko kide gara, eta munduko federazio sindikaleko kide garen neurrian, Kubako Central de Trabajadores de Cuba Central Sindikalakin, harreman estua dugu aspaldidanik, eta ez dut eranen egunero, baina ia egunero, telefonotik, eta korre elektroniko bitartez eta egoten gara, eta berei pila bat eskertzen dute, Euskal Herren egiten ari dena, ekigu iristen dela, badaude ere bai komunikabidean nolabait ere trasladatzen dutena Kubara hemen egiten dena, eta badago, feedback hori badago, eta beraiek ere badekite, bertzelako herrialde batzuekin ere, bere garaian Kolonbiarekin ere elkartasun mobilizazioak egon zirenean ere, feedback hori egoten zen, eta gu konturatzen ginen, beraiek ere eskertu egiten zutela hemengo elkartasuna, eta adierazten zutela gainera, Euskal Herrian elkartasun hori egon bazegoela. Orduan nik uste dut garrantzitsua dela azkenean guk egia defendatzen dugulako. Eta guk egia defendatzen dugu azkenean Kubaren inguruan erraten diren gauza gehienak gezurra direlako. Orduan guk hemendikan eskatzen duguna, exigitzen duguna da eskubideak errespetatzea, eta Kubak giza eskubideak errespetatzen ditu, eta giza eskubideak errespetatzen dituena blokeoa da, eta egia eskatzen dugu, eta inor kanpotik ez sartzea, Kubako barne erabakietan, hau da. Kubaren etorkizuna Kubatarren eskuetan egon behar da, eta ez bertzin horren eskuetan. Eta hori da guk hemen defendatzen duguena, eta uste dugu gainera elkartasuna horrela izan behar duela, ez? Kubak modu soberano baten hartzen dituen erabakien errespetua eta laguntzan. Eta garrantzitsua iruditzen zaizu, ez, sindikatuek ere nolabait honetan parte hartzea, halako gaiekin involukratzea. Agian ez, jendeak pentsatu dezake, sindikatu batek ez duela zer ikusi handirik Kuban gertatzen denarekin, ez? Hemengo sindikatu batek. Edo ez duela zer esanik. Gu eta ez gara bakarrak sindikatu soziopolitikoa gara. Oda, langileen eskubidea defendatzen ditugu, ere ideologia badaukagu, eta gu erabaki, eztabaida politikoetan ere, hitza dugu eta parte hartzen dugu, eta gure espaziotik, sindikalgintzatik, agente soziopolitiko bat gehiago gara. Bino, guainekan gehiago horren dintzut. Guk sindikatu bezala Kubarekin elkartasuna adierazteak arrazoi haitz simple badu, eta da aipatuten bezala blokeoak Kubako egoera ekonomikoan eragina du, eta beraz Kubako langileen lan eta bizi baldintzetan eragin zuzena du. Kuban blokeorik ez baldin bazen egonen, seguraski seguru, Kubako langileek askoz lan eta bizi baldintza hobeak izan zituen. Orduan, logika guztia du guk exigitzea blokeo hori bertan bera gelditzea, Kubako langileen bizi baldintzak eta baldintzak hobetzen nahi dugun neurrian. Eta etorkizunera begira, ezakit nolako ikuspuntua duzuen, nolait itxaropentsu zabiltzate, ala inbeste urteren ondoren ja uste duzu oso zaila izango dela blokeo horrekin amaitzea? Blokeoakin amaitzea ez da erresa izanen. Obamaren garaian egontzen eman dezagun hurbilketa bat, edo politiken aldaketa txiki bat, baina egontzen. Obamaren garaian nazio batuen erakundean blokeoaren inguruan bozkatu zenean estatu batuek abstentziora jo zuten lehenengo aldiz. Orduan, ez da erresa, oraingo gobernuak ez du zantzurik ematen Obamaren antzeko politikarik eginen duenik zentzu horretan. Gainera, Joe Biden eta bere gobernukideak Obamaren garai politika hauen kontra zeuden, alderdi demokratan barrenin, baino politika hauen kontra zeuden. Orduan ez dago zantzurik erranalizateko, hori da, momentu honetan ez, baina kontenturatu behar gara azkeneko eztabaidan nazio baten
erakundeko eztabaidan 184 herrialdek blokeoaren kontra bozkatu zutela, bik bakarrik Estatu Batuek eta Israelek, ez da kasualitatea, kontra, eta Kolombia, Brasil eta Ukraina, oda, 3 gobernu eskuindarrek abstentziora jo zuten. Oda, gainontzeko herrialde guztiek blokeoaren kontra egin zuten. Oda, ez da gure aldarrikapen soil bat. Osa, mundua eskatzen ari den gauza bada, blokeoarekin bukatu behar da, inhumanoa da, kriminala da. Orduan nik uste dut, hortan sakondu behar dugula, eta hortan presionatu behar dugula, eta bueno, nik uste dut presioak eta elkartasunak fruituak ematen dituela, honitzetan ez da egun bat ikusten den gauza bat, baina nik uste dut, bertzen ez ginen hemen egonen, ez? Ja. Eta herritarrek zer egin dezakete, ez? Adibidez, pertsona batek partikular bezala zer egin dezake? Euskal Herriko pertsona batek, Bai. diozun? Bueno, a ber, nik uste dut gauza garrantzitsu bat egiten alduguna kuaren alde da informatu. Eta informatu horreten dudanean da badagoelako kuaren inguruan desinformazioa honitz. Adibidea jarriko du, kuako hauteskunde sistema. Ia inor gutxik ezagutuko du kuban hauteskundean nola egiten dira. Jende gehienak pentsatuko du kuban hauteskunderik ez dela egoten. Eta badagoela diktadore bat orain dela ez da izan bat urte, eta berak agintzen dela eta listo. Ba ez, kuban hauteskunde daude, parlamentua dago, eta parlamentu horrek hautatzen du presidentea. Baina, diferentzia da, eta horrek egiten dugu oraindik eta demokratikoagoa, da, Kuban ez dira alderdi politikoak aurkezten, Kuban pertsonak aurkezten dire, eta pertsona horiek aurkezten dire beraien asanbladen ordezkari gisa. Eta ez diote beraiek kontuak ez dizkiote alderdiari edo parlamentuari eman behar, baizik eta herriari edo asanbladari. Eta herria da modu zuzenean parlamentariak aukeratzen dituena edo parlamentariak jartzen dituena. Ez dago alderdi politikorik, ez dago kanpaina elektoralik diruz finantziatuta, ez dago lobirik horien atzean, baizik eta pertsonak eta asanbladak eta bozketa demokratiko bat, eta gero hortik aukeratzen da lehendakaria. Horlako gauza simple bat, jende gehienak ez du zaten. Hori da. Eta informazio hori edo ez, izan lehen aipatu duzu askotan manipulatzen dela nolabait kubatik datorren informazioa, orduan nola jakin ea fiatu daitezkeen ala ez? Bueno, badaude sareetan eta badaude medio alternatiboak, badakigu medio alternatiboek ez dituztela medio garrantzitsuenen aukera berdinak, baina, badaude komunikabideak, adibidez, Telesur bezalako komunikabideetan, gaur egunean, bitartez nik itxan ikusten du, Telesur, salba telebista ikusten alden bezala, Telesurer ikusten alduzu, eta Telesur bezalako komunikabide batek, bertzelako irudi bat ematen dizu, bertzelako ikuspegi bat, bertzelako osnarketa kritiko batzuk, aukera egon badago, behar duzu denbora, behar duzu informazio, baina bilatu, baina, aukera egon badago. Bale, benen. Ezakit, ez, agian amaitzeko zerbait gelditu izan den esan gabe, ala bestela ez, ze mezu bidaliko zenukeen. Nik bukatu nahiko nuke mezu positibo batekin, eta mezu positiboa da aipatu dugu ez, Kuba nola saltzen duten, eta gainera Kuba sartu dute, terrorismoa finantziatzen dutenen herrialden zerrendan, eta horrek zer egin duen, adibidez, Kubarekin bankuek ezin dituztela negozioak egin, bertzela zigor ekonomiko potente bat jasotzen dutelako, ez, imaginatu horrek zer egiten duen. Ni zer mezu zabaldu nahiko nuke, mezu positibo bat. Eta mezu positibo hori da, adibidez, Italian pandemiaren hasieran ikusi genuena, ekigu, Italia izan zela pandemiaren hasieran Europan okerren egontzen herrialdea, eta Kuba modu solidario batean, debalde,
medikoak bidali zituen Italiara pandemiari aurre egiteko Henry Reed brigaden barruan. Ez? Ba hori da Kubaren espiritua, ez? Azkenean Fidel Castro eraten zuen Kubak ez duela ejertzito regularrik, ez duela bomba kimiko nuklear edo biologikorik, ez dituela hegazkini biraltzen bertzeiriak bombardatzera, beraien zientzilariak bizitzak salbatzearen kontzeptuan ezitzen dituztela, eta horren kontrajarria izango zela jartzea ikertzen bizitza bera suntsituko duten virusetan edo armategietan. Ba, bueno, nik uste dut hori dela Kuba, ez? Hori dela Kuba eta hori dela Kubak gizarteari edo gizartasunari egiten dion ekarpen, hau da, bizitza salbatzea eta nolaiteko elkartasun hori esportatzea humiltasunetik, herri humila delako, zailtasun handiekin, baina hala eta guztiz ere olako gozak egiteko gari dena. Horren aukera dagoenean ez, ere itzuli beharko diogu. Hori da. Bale, mila esker orduan, Koldo gurekin hitz egiteagatik. Zuei aukera mateatik. Eta gonen gara, beste batean. Hori da, nahi duzenean hemen gaude. Eskerrik asko. Jo. Udalerrietako albisteekin jarraituko dugu. Uharten uzumba eginen dute uztailaren 29an arratsaldeko 8etan Judith López eta Mikel Etxeberriarekin. Jarduera Ugazteko loretegian eginen dute eta doakoa izanen da. Bestalde, Villanueva de la Cañadako Akuapolisera ateraldia ere antolatu dute abuztuaren 11arako. Goizeko 6 eta 20etan abiatuko dira eta gaueko ordu batetan itzuli. 12 eta 30 urte bitarteko gazteek lehentasuna izanen dute izena ematerako orduan, eta erroldatuentzako 25 euroko prezioa izanen du. Izena emateko azken eguna bihar izango da Ugazten. Eta azkenik, abalorioekin tailer egingo dute biharko arratsaldeko 8etan Ugazten baita ere. Jarduera doakoa izango da, baina gaur izango da izena emateko azken eguna. Iruñeko udalak honako jolasgune hauek estaliko ditu. Anelier pasealekukoa Rotxapean, Ezkaba plazakoa Txantrean, Sandua pasealekukoa Sanduzelain, Maravillas Lamberto plazakoa Lizkairun, Santa Lucia pasealekukoa Buztintxurin eta Manuel Turreias plazakoa Azpilagainan. Aurreikuspenen arabera lanak urrian hasiko dira eta eremu guztietan urte amaierarako bukatuta egonen dira. Kontratuak barne hartzen du egun arkitekturako estalkiak eusteko behar den obra zibila. Hornikuntza eta egituraren muntaia, zein lehendik zuden instalazioek zituzten kalteak ere. Era berean, barne hartzen du egun arkitekturako 6 estalkien mantentze lanak egitea dagokion berme aldiak indarrean dirauen bitartean. Iruñeko udalak estalki hauen bidez, hainbat auzotako familien eskaerak asetzea lortu nahi du. Hirian aurrendako estalitako guneak eskatzen baitituzte. Hiriko meteorologia dela eta hainbat egunetan aurrendako jolasguneak ezin dira erabili eta proposatzen den estalkiarekin urte osoan zehar erabilgarri egon litezke, kanpoko eguraldiaren mende egon gabe. Beno gaurkoz hau izan da guztia. Mila esker egoteagatik eta bihar arte. Gobierno de Navarra. Nafarroako gobernua.